Patu ezu osoa, eta hor dakazu amantalan. Zer da osoa? Nundei dator? Osoa, osotasuna esan nahi du, integral, erderaz. Ados. Osoa da, bueno, Vanessa Blázquez eta biok daukagun ekintza, gure nahia eta gure bidea, ez? Vale. Osoa da osoa sukaldaritza eta ikaskuntza. Eta sortu gendun, ze gaur egungo umek... Dana ordila zema botakoet? Erdie. Erdila nahiko. Nik uste nahiko. Biontzako, bale. Bai. Hoi da. Vale. Gaur egungo umek ez dute ikusten gure sukaldea piztuta da honik. Eta etxeetan ez dute sukaldatzen. Eta ez dakite zer dan porru patata bat, eta nola usaitzen duen, eta zer bota bartzaion. Zelen bai, lehen ama edo amona etxean egoten zan, eta guk egunero ikusten Azalori gendun. ahi egiten, o ez dakiz egiten nahi dia, eta ez, eusai horiek eta... Gaur lenteja dauzkeo. Goiko launak indu, oiaskoa uste gaur, ez da... Oida, eta ama, eguziatik ez, eta gu beti lentejak. Hola izaten zan, baino ikasi iten zan. Gaur egun sukaldeko oso garbi daude danak, baina gastronomi kultura hori falta zegu, hemen Euskal Herrian. Hori oso grabea da. Hori grabea da, gaina Euskal Herrin da hori esatia gaur egun, Bueno, nik hemen geldikan ezin nahi zerrekin jugun ez bitartian egiten. Hori zuritzen, edo hau garbitzen, edo... Lehenengo, nik esango nizuke, risotoa gu, karo, risoto emar deu, baino falso risoto. Tipula lehenengo txikituko deu, eta zartagi baten... Gorritzen hasiko gara. Osondo, hoi da. Vale, bikain. Eta zu, segi kontatzen. Orduan, nesak eta biok sortu genuen osoa, pixka bat hori dena partekatzeko. Eta jakiteko jendeak oso erreza dela kozinatzea era simple batean. Claro. Ez dala liatu derremen pertsona bat, ez da? Ez, gaur ikusten dezute, prestaketak bai diela, kazuela desente eta hola. Guk hau dana aldez aurretikan prestatuta eukitzen dugu. Zuk modan bakizu guain batch cooking hau nola jarrian ba. Bai. Bueno, guk hau ere askotan planteatzen dugu. Denboraik ez dauku kozinatzeko. Bueno, guazen bazu sukaldatzea, egun baten, ez? Egun baten, aste guztiako? Ez, aste guztiako, baina bueno. Baina pare bat eguneako, hiru eguneako, no? Bai, oida, arroz integrala, ez? Arroz osoa. Zu kilokara bat egoste malin badezu eta gero udotzetan ondo pasa eta xukatzen malin badezu, 3-4 egun, oskailuan, earki daukezu. Eta gaur arroza, entxalada katela, arroz pixka botatzea, bi risotito bat itetela. Iten dezu. Gero nahi dezula, egosi saldakin edo babarrunakin nastuta gixo batein, beste plater bat daukazu. Orduan oso praktikoa izan daike gaur egungo ritmo hortako, ez? Babarrunak eba izan bate aguantatzen duen eberan. Pilo bat, eta ja hartzen baizu teknika izostia eta hola, jare bai, dakazu itia aste hontako eta hurrengoako. Hori da. Orain egin behar duguna adibidez, tipularekin bakarrik eta kuia osoa gorrituta zartagian, gukumeekin hori erabiltzen dugu zabalgarri bat egiteko. Pate moduko gauza bat. Eta beraiek sukaldatzen dute. Katafiegas iten diogu lehenengo. Muy importante. Beraiek ezakite ze probatzen duten. Probatzen dute eta gustatu iten zaie. Eta gero, sukaldatzen dute kalabaza tipularekin. Eta flipatu iten dute. Eta etzekin zertzan, baina hori zan. Baina hori zan. Ze kalabaza gozoa da. Claro. Eta tipula ere bai. Eta hori da beraiek oraindikan ez dutena esperimentatu. Gozua uste dela azukria da goxokik, eta listo, ez da? Ezagutzen dute gozoa edo txarraia. Zuk galdetzen diezume batei gaur egun, eta hori da. Ze zapore dauka gozoa, ze zapore dauka txarra. Jazta, ez dau gehiago. Arrazoi dezu. Orduan, karo, lana. Lana asko dakazu orduan oso hortan, eta zertan, esatezu beti umiakin nahi zeitzeiten, umiakin zenbat lan, ose gauza iteituzu umiakin? Bueno, guk umiakin daukagu ekintzatxo bat prestatuta, eta hori eskolatara eraman dugu, sukaldea piztu deitzen da, eta hor egiten duguna da ekoizleak batu, ezta? Azkenean, hemen ikusten dezuten guzti hau lurretik dator, eta ekoizleak baserritarrak dira. Karo, gero zegertatzen da, umei galdetzen diezunean, nun erosten dezu barazkia? Denda hontan, o hango dendan. Eta arraia, denda berdinen, ze handi da. Eta aragia, baita ere, eta esaten zila, baino tarategia, eta arraindegia. Eta orduan beraiek horri bueltak ematen asteia, ez? Orduan egiten duguna da, baratzera jun, eta han ikusi nola ekoizten diren gauzak. Eta konturatzen di adibidez, piper berdea eta piper gorria berdinak diala. Ez diala bilandarez berdin. Gero gorritu iteala, ez da? Hori da. Eta ikusten dute zer dan aza bat, eta zer dan letxuga bat, eta zenbat denbora behar dun.
Eta horrelako gauzak, eta asko gustatzen zaie. Botan, eta esplikatu ezu osoa zer dan, baina badaki gauza gehiago ere baita dituzue, hainbat gauza ite dituzue. Bai, umeetaz aparte, ze umeak eziberdia, baina helduakin, ez dugu esperantzaik galdu. Zaiago izatea igual, ez da? Bai. Oiturak aldatzea oso zaila da. Baina guk egiten duguna da, aholkularitza zerbitzua daukagu. Aholkuak eman, da ohitura bakoitza bere... Bueno, aholkuak eman baino etxeetara juten geha zuzenean, eh? Bai, eh? Bai. Eta nola bilatzeizu, oza, zuek deitzeizue, etorri nire etxea, lagundu gure dietako betzen... Bai, dieta hobetu baino, azkenean, guk beti izaten dugu, sukaldaria dala nutrizionista baten komplementua. Nutrizionistak, bai, esaten dizu zer jan edo ez jan, baino ez nola prestatu. Eta oiaskoa plantxan, karo, oiaskoa plantxan beti pixkat aspertu ikentzea. Dudi gabe. Orduan... Eta jolasten jakin behar da, ez da, janariaekin. Oida. Ni hori esate, eta azkenian etxetan segertatzea jaten dugu beti oiaskoa plantxan. Bai. Lehatza reboxauta. Eta hau horrela, eta venga, eta huelta astea. Eta aspertu ikentzea. Eta aspertzen balimazea ja ez dio zukerrazik aurkitzen. Claro. Eta orduan, ohitura hori ez dezu barneratzen. Alderatu iten dezu eta bueltatzen zea, alfrito empanau, reboza haue, eta benga eta dale. Orduan, karo, oso garrantzitsue da imaginazio hori lantzea, eta gu sukaldariak gea eta badaukagu, baino zuk lan bat daukezunen, umea dauzkazunen, eta ezakize daukazunen, ba igual zure imaginazioa ahortuta dago. Beste gauza bateta dago, edo... Hori da. Vale. Orduan, bueno... Ze topatzezuk gehiena, bihar gehiena, o nun pekatzen dugu gehiena? Bueno, pekatu edo, nik usten dut, azkenen haragi proteinak diela, guri tentatzen digutenak gehiena, eta erresenak diena, ez? Petxuga plantxan. Vuelta eta venga. Karo, xerra plantxan egun baten, petxuga, urrengoan arraia, bai, baino, zu jaten malima dezu, goizean esnea, proteina animala, eguardian arraia, animalia, eta gauean xerra... Te estás pasando. Hori da. Eta gainea jogur bat de postre, eta gero, ba igual, tortilla pintxo bat... Eta goira kumaileno gaztata intxaurra... Orduan, claro, eske azkenen ez gea konturatzen zenbaterainoko animali proteina jartzen dugun, gure ezean. Horregatik guk, lekaleak eta pilo bat sartzen ditugu. Vale. Gainera lekaleak, labore batekin, zereal batekin hasten dituzu momentuan, ja badaukazu proteina hori. Orduan, bueno, hori egiten dugu, ez? Etxetara jun, ikusi zein dien zure beharrak, zure familiarenak, ze karo, ez da berdina batentzako sukaldatu, edo lauentzako sukaldatu, eta baita ere egiten duguna da hosteleritzan, aholkularitzan. Vale. Ze gaur egun, bueno, hosteleritza, bueno, asko dago, hosteleritza baina jende asko dago negozioa nahi duela irik eta hosteleritza irikitzeu, ez da? Eta esatezu, nundi garrapatu hau, ez da? Quinta gama. Quinta gama. Ez. Oso tristea da, baina gaur egun dena prestatuta ematen digute. Eta prestatuta emate hortan ez dakigu zer jaten ari gean. Aditibo pilo bat daude, kolorante pilo bat, espesanteak, emulgenteak, eta guzti horiek daude guztiz zuzenean lotuta, gaur egungo, bai, histori txarrakin. Alergiekin, tripatako mobidekin, bueno, gauza asko, ez jarriko denak listatzen, hori da. Zein da soluzioa? Alik eta freskoen jatea, benetako elikagaiekin. Ikustea produktua, ez da? Kalabaza kalabaza, bekarriet pote baten kalabaza, ekarriet hemen maionesa indakarriet, noa behira, no? Hori da azkenean guk beti esaten duguna, oso ondo dago, garbantzu pote bat momentu baten erabiltzea, baino ahalik eta gutxien erabili. Eta potetan ebai behitu, ze poteta nola da honinda, ez da? Oso erresa da, zuk pote bat hartzen dezu eta dauka, babarruna, ure eta gatza, fenomeno, ezagutzen dezu dana. Eta beste batek dauke, babarruna, gatza, ura, azukrea, sekuestrante ukitzen dute. Nik itzoi entzun honen esan un sekuestrante, bueno, bada, aditibo bat baita, baina suena fatal, orduan ez. Orduan aldatu, hori eza, urtian behin, hobeto erez. Bueno, presa handia daukazunean, eta... Baina tortilla bi arrautza puzkau, tortilla frantzesa batin. Hori da, o barazkitxokin, o nizer dakit, eske atun ehar batekin, mila gauza daude. Hori nire aite galdeu zioen behin, zurik eramate aldiozu, nola dia hamburguesa handi horiek Amerikarrak eta eitetuen hamburguesa, kompaini gigante. Hori da. Eramate aldituzu semiak horrea, ni nire semiak maite ditut.
Ya está, hori da. Nik esaten diet, zuk zure Txutxei den umeak... da eramatia bezala. Bueno, gauza bat Noizian da... behin alda eraman, bale. Baina Bai. oiturak ez di hartu behar, rolako oiturak ez di hartu behar. Eta hala ere, nik beti esaten dien nire umei, gauza bat da pipa batzu jan, palomita batzu jan, edo patata batzu jan, edo beste poltsa mota batzuk, nun dena dan baita ere, hori da garbantzu poteana bezala, xe? Igual. Egia da ezin gala egun guztia irakurtzen, baina pixka behi da. Eta gila esan unmia emate ni palomitak eta kiston guztua gelditzea, Claro, ez diozula eman behar beste zozer rarua. Ez dula behar. Eta ez ezkoa behar dutela baita ere. Claro. Ze, ez badiezu esaten, gero esaten dieten eunen, ke movida.